Alerta Larainan egon da, olatuek handiak behar dute. Garbine San Miguel, zenbatekoak izan dira? Iragarpenek 6 metroko olatuak iragartzen ziguten hemen kostan eta iragarpenak bete egin dira. Une honetan ikusten duzue haizea zakar dago eta olatuak altuak eta zakar jotzen dute. Itsaso zabalean oraindik eta olatuak altuagoak izaten diren lekuan, Donostiako Buian adibidez 7 metroko olatuak neurtu dira, baina Pasaian oraindik eta altuagoak 10 metrokoak. Hemen gu gauden leku honetan, Kursaal eta Donostiako Paseo Berria artean olatuak zakar jotzen dute, itsasoa haserre dabil eta ibaiaren bidetik sartzen dira luze. Hemen ikusten duzue haizeak ere gogor jotzen duela. Hori bai, alerta Larainan gaude eta ohikoa den bezala bai Paseo Berria bai haizearen ordazia itxita daude, baita Euskal Herriko beste kostaldetako leku asko eta asko. Gaur itsasertzean kontu handiz ibili behar da. Alerta Larainan gaude esan bezala, baina alerta hau eguna amaitzearekin batera amaitu egingo da. Hori bai, iragarpenek esaten digute bihar itsasoak indarra galduko duela eta paretu egingo dela zertxo bait eta olatuek ere orduan altuera eta indarra galdu egingo dutela.